Joseba Egibarrek bere presentziarekin gure hautagaitza ekitaldi hau babestu nahi izan du. Mila esker. Ohore bat da niretzat berriz Ibarrako udalaren EAJ hautagaitza ordeztea eta lehengo urteko ilusio eta animo berberaz jarraitzea, beharrezko tresnak ditudalako aurrera jarraitzeko. Proiektu interesgarri eta erakargarri bat, eta gaitasun eta eskarmentuko pertsonak. Datozen 4 urtetarako atal garrantzitsuak. Udal suaren sustapena ibartarren etxebizitzetarako. Eraikin balioanitza amaitzea. Kirola sustatzea. Ibarrako merkataritza eta nortasun bultzatzea. Eskualdeko beste herrialdeekin lotuta. Herriko interesen lehentasuna besteen gainetik haiek oso bidezko izan arren. Kirola sustatzea, Ibarrako merkataritza eta nortasuna bultzatzea, eskualdeko beste herrialdeekin lotuta. Herriko interesen lehentasuna besteen gainetik haiek oso bidezko izan arren. Elkarrizketa eta kontsentsuan oinarritutako aldarte irekia. Eta batez ere aspaldi buruzagi jeltzale batek esan zuena, lana, lana eta lana. Zuk esaten zenuen, ohore bat dala, ni honuntza etorri naiz, nola ez, herri askotan ibili gea, eta baita ere Ibarra honetara. Zergaitik, orain arteko egin dugun lana ona izan dalako, eta etorkizunari begira ere, eman beharreko pausoak herri ikuspegi horretatikan eman nahi ditugulako. Tolosako eskualdea importantea da, Gipuzkoarentzat, eta nola ez, Tolosarrentzat eta Ibarra bertakoentzat ere. Eta guk, nahi duguna da, etorkizunari begira, herri ikuspegi horretatikan abiatuta, herri hau hobetzen, saiatu, herritarrek dituzten arazoak konpondu, o konpontzen saiatu, eta norabide bat behintzat eman, gure herri ekimenari. Aparte de agradecer a Chelo y a quienes vais a conformar el equipo, creo que el día 22 de mayo, cita electoral, también en Ibarra vamos a tener, un motivo de satisfacción por los resultados. Pero eso depende de los vecinos de Ibarra, pero creo que tanto en Ibarra como en el Eskualde, Tolosaldea, como en Guipúzcoa, así como en Euskadi, vamos a obtener resultados en esa línea de trabajo por el pueblo, desde el pueblo y contando con el pueblo.